Ikus ditzagun ze aukerak ematen dizkigun Google marrazkiek irudiak txertatzeko. Irudiak txertatzeko joan gaitezke txertatu menutik edo erraminta barratik. Hemen daukagu eta daukagu ohikoa, aplikazio askotan aurkitzen duguna, kargatu ordenagailutik. Bilatuko dugu eta kargatuko dugu gure marrazkian. Hau, jarraian ikusiko dugu. Drivetik, aukeratu Driven dugun irudi bat, Google argazkitatik, URL-aren arabera, baldin badaukagu interneten irudi baten, interneten dagoen irudi baten URL-a, hemendik sargen dezaken modu honetan. Edo bestela ere erabili dezakegu gailuaren kara irudia hemen sartzeko. Bizka bat aipatu nahi nuna esan bilatu sarean, ze honekin guk egin dezakegu irudi baten bilaketa bilatzaile batean, bilatzaile horretan aurkitzen dugun irudia deskargatu, drivera igo edo ordenagailuan bertan utzi, eta gero marrazkira igo, marrazkian txertatu, edo egin genezaken hemendik. Hemen kontuan hartu behar dugu bilaketa egitean, adibidez, nahi dut arbela. Arbela elektroniko bat baten irudia bilatu. Orduan egiten badet arbela, hemen aterako diren gauzak behar bat ez dute zerikusirik izango arbelarekin. Ze euskeran bilatzeko gauza da nola doden etiketak irudiak. Egiten badut pizarra digital, egiten badut hemen izango ditut hainbat irudi. Hemen ikusten ditugu auskukoa, ez da digitala. Baina adibidez egiten badut digital white board aterako dira mordoska bat. Beraz, importantea bilaketa egiteko ze terminoak erabiltzen ditugu. Nik har dezaket hemengo bat, aukeratzen dut hau, txertatzen dut, eta gain honekin gauza ezberdinak izango ditut. Gutxienez editatzeko eskubideak lizentziak ahalbideratzen badu. Adibidez, hemen testu kuadro bat erabiliz, egin dezaken, hemen bertan, hemen barruan, dezaket. Kuadroa gardena da, kolorerik ez badu, hemen, baldin badago gardena, ez du ezer estaliko. Baldin badut, eman diezaioket itxura bat eskuz dagoela idatzita, eta modu horretan izango nuke. Irudian ere, dezaket irudi honekin, eskubiko botoia, eta baki irudia. Orduan honekin, pizka bat estutu. Hau dira hemen ditudan erramintak, adibidez, honekin, jarriko diot inguruan ertza, marra bat. Hobeto ikusteko, loditu egingo dut. Hemen ikusten dana. Hauek erabili ditzaket, esteka bat txertatu dezaket, iruzkina gehitu, eta formatu aukerak.